Arratsaldeon kanbotik eta ongi etorri deneri ikusten duzu beti ere eskuin eta ezker gabiltzala aktualitatea aipatzeko eta berehala gai hauek sakonduko ditugu. Donibane Garaziko bazterbideari buruzko inkesta publikoa hasten, herritarrek zer dioten argiki erraten alko dute zenbait astez. Sasoilarien zatetxeen dispositiboa molde berritzailea martxan ezarri dute, lana eta etxe bizitzaren inguruan eta arlo hortan ari diren eragileak elkarretaratzeko. Uztaritzek mediateka berria izanen du, xehetasunak berehala. Eta Arze Xurien elkartea ezagutuko dugu ere, 200 lagun, denek diote mainatzea ona dela urte osoan. Garaziko herrian aspaldiko solasa da, baina azkenean inkesta publikoa hastekotan da Donibane Garaziko bazterbideaz. Bilkura publikoa eginen da arratsuntan Pirineo Atlantikoetako departamenduaren inguruan, itzordua 8etan Izpuran 2 urteko lanaren eta solasen ondotik etapa berria orain. Mintzatzia, elgarrekin maian ingurian izaitia, ez gira hoin urbil izan zerbait ateratzeko. Eta nik sinesten dut azkar, zenta gure kontseilu departamentako nahikaria beti hor izan da. Baina nara azken urteetan etxe frango eraiki da eskuin eta ezker, eta horrek proiektua zailtzen du. Denek argi dute, orain ez dela baitezpada lan erresa izanen. Naturan aldetik, uran aldetik, seguran aldetik, hainitz gauza zailak batira ateratzen biztanda. Baina elgarrekin mintzatuz, elgarrekin bolontate hori ukanez, seurniz zerbait arribatuko gila. Gaur egun 12-15 ibilgailu dabiltza egunero hemen gaindi karrika nagusian eta horren erdia baizik ez litaike pasako ardatz berritik. Quel que soit le modèle, seule la moitié du trafic existant ira sur l'autre voie. Autetxi batzuek espero dute bi ardatz gehiago izatea, beharrezkoa, herritarren presa eta sokorriatzat eman dezagun. Nik ez dut ideia fitxatuik, ene bidea da arrepatzia beden bat denak satisfuz izaitia bide baten ondoan. Batira 8, 7 edo 10 hipotesa bide posible, baina bat behar da ahapatu atxuliteke, ate bideat behar da atxulituki ahapatu. Donibanen bazterbidea beharrezkoa, urtero 900.000 bisitari etortzen dira Baxe-Nafarroako hiribururat. Etxe bizitza bat topatzea da egun sasoilarientzat zailtasun nagusia iparraldean. Lana topatzea zarako baldintza egokietan bizia alizatea ezinezkoa egiten da batzuetan. Le logement est une vraie problématique. Alors effectivement, aujourd'hui on a parlé de la pénurie de logements. Alarma egoeran gaude egiazko arazo bat da, bai. Etxe bizitzak eskar dira. Etxe bizitzarik ez dago eta ondorio zainbat eragile batu dira dispositibo berritzaile bat aurkezteko. Sasoilarientzako etxeak plantan emateko. C'est-à-dire comment elles peuvent se loger. Voilà, c'est ça la difficulté ou la particularité du dispositif, il est justement pour répondre à ça. Hutsik dauden etxeak identifikatu, mobilizatu eta langile hauen eskura berehala jartzeko proiektua da hau. Momentuz 20 plazekin hasiko dira, baina helburua handitzen joatea da, izan ere beharra handia da. Première année, ça sera peut-être que 4 places parce qu'il faut d'abord arriver à rénover puisqu'il y a une rénovation à mettre en place pour que les personnes vivent dans des conditions dignes. Et au lieu de les laisser vacants, l'intérêt c'est de pouvoir les réhabiliter. Lehen urtean toki gutxi eskainiko ditugu, batez ere etxeak birgaitu eta egokitu beharko ditugulako, baina geroz eta etxe gehiago jarriko ditugu eskura datozen urteetan. Acceptable et de pouvoir avoir une main-d'œuvre qui peut travailler pendant toute la saison. 9.000 sasoilari inguru izaten dira apiriletik urrira bitartean iparraldean. Horietatik 1.500 inguru beharko lukete lo egiteko toki bat, batez ere turismoaren sektorean. Dorment dans leur voiture, c'est une réalité, c'est vrai. Eta errealitatea da horietatik batzuk ez dutela tokirik lortzen eta autoetan lo egin behar izaten dutela diote. Parfois aussi des personnes qui doivent quitter leurs emplois parce qu'ils n'ont plus de logement sur le territoire. Eta burua oste handia eta baita ere enplegatzaileentzat. Askok langileak lortu bai, baina azken unean gabe geratzen dira sasoilariak. Bizitokirik gabe daudenez lana errefusatu behar izaten dutelako.
Uztaritzek mediateka berri bat ukanen du Lota Parkearen eta Lapurdi plazaren bidegurutzean. 21.000 obra baino gehiago eskainiko dira publikoaren kontsulta eta maileguetan, horietatik 2.500 baino gehiago euskarazko dokumentu fondo bat izanen da. Ludoteka, espazio digitala eta elkarbizitzarako gune bat ere izanen ditu mediateka berriak, baita ikusgarri gela bat ere. Egungo mediateka txiki geratu da kideetan eta maileguetan gorakada handia izan baita azken aldian. Gure mediateka sobera ertsia da, eta langireentzat eta jendeentzat ere, ez darikurik, beraz asmatu dugu hori egiteko, eta pentsatzen dugu usteitzeko irrientzat importanta dela, berezia dela, beraz. Eta bestalde Hartzaro, Herriuza, Asteurdina eta bar bezalako gertakari handiek baliabide berriak ere izateko balioko du mediatekak. Azpiegitura kultural bat baino gehiago izanen dela azpimarratu du auzapezak, bizileku bat, elkargune bat eta kulturarako, hezkuntzarako eta berrikuntzarako tresna ikaragarri bat. Forma bitxia, zeren eta inguratzen du gazterua, eta esten du ere plaza hori ongi itxia izanen da, eta plaza berri bat eginen dugu, eta hor izanen dira emanaldiak eta hori dena. 915 metro karratu, ia 4 milioi euroko inbertsioa izanen da. Estatua, eskualdea, departamentua eta Euskal Hirigun elkargoarekin batera partekatuko dute finantzamendua. Egin euri, eguzki, bero edo hotz Biarritzeko Hartz Zuriak elkarteko kideak egunero bainatzen dira Portu Zaharreko hondartzan. 1929an sortu zen elkarteak gaur egun 200 bat kide ditu. Negu honetan -4 graduraino jaitsi da temperatura Biarritzen, eta itsasokoa 11 gradu eta erdi ingurukoa izan da. Baina atzea baino, arean ibiltzea oso zaila egin zaiela aitortu dute batzuk. Dena dela egunero 80 pertsona uretara sartzen dira soilik bainu jantziarekin, aktibitatearen onurak zenbaezinak direlako. Filip Mau elkarteko kideak dioenez uste dute egunero bainatzeari esker defentsa immunitarioak indartzen dituztela, baina batez ere bihotza eta moralarentzat ona den zerbait da. On pense que c'est bon pour le cœur, ce qui est certain c'est que c'est bon pour le moral. Goizeko 7etan hasi eta arratseraino taldeak antolatzen dira eta gehienez neguan 21 minutu egoten dira barnean. Serge Touzi egunero bainatzen hasi da bere erretreta hartu duenean, eta bere hitzetan ez da egun bat non ez den bainatzen. Dioenez, bainuak egun osorako erritmoa finkatzen du eta eguneko momenturik garrantzitsuena da. Le moment d'ailleurs auquel on va se baigner, mais c'est très attendu. Voilà, ça donne vraiment le rythme de la journée. Hain zuzen elkarteko kideen artean perfil ezberdinak daudela azaldu du lehendakariak. Adin guztietako pertsonak daude, baina denek bainatzeak ekartzen duen ongizatea partekatzen dute. Emakume honek elkartea ezagutu zuen bere amari esker. Garaian bere ama bainatzen zera ikusten zuenean eroa zegoela uste zuen. Orain ordea, egunero bainatzen da sentitzen duen zoriontasun sentsazioarengatik. Ahatik, udan ez da bainatzen turisten iritsierarekin hondartza desitxuratua ikusten duelako. Urtero geroz eta kide gehiago batzen dira Hartz Zurien ohituretara, eta norberak bere ritmoan bere mugak gainditzen ditu, beti ere gune zoragarri batean. Eta bururatzeko gure agurra hemendik, itsasutik, goresmenak eganez, bidazuek emankizuna egiten duen lantalde osoari 1000. atala eskainiko dute, arratsaldean eta gaur gauean hemen ETV baten gala berezia. Bihar arte. Ze ongi etorri guztioi, bidazueken 1000. saiora. Bide honetan lagun egin digutenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut